Vale, lehenengo blokea, korrika ja, manuaz, beste motzagoki, eh? Informazioa, bueltatuz lehenengo galdera, ze motzabiltzate lehenengo informazioa, lehenengo kompetentzian? Dena gutxi gara era kontrolauta? Ez, ikusten dezue aukera asko daudela, ez? Informazioa bilatzea ez dela bakarrik, ba, Google-ea dutea. Bigarrena, bueno, bigarrena, Europako markok esaten duen bigarrena, jakin beharko genukena irakasleok, da, komunikazioa, baina nik aldau indet ordena, ez? Egei guztatzen zait orden honetan. Enbi da komunikazioa eta hiru da edukien sorkuntza. Ordu ni pasatzen naiz edukien sorkuntzara. Eta edukien sorkuntza mundua da. Imaginatu gaurko garai digital honetan. Zuek zer dakizu egiten? PowerPoint bat? Denak. PowerPoint baino sofistikatuxiago dan zerbait? Prezi bat adibidez? Zerbait online eginda, Google Presentation bat, Google Slides soitakoa, bueno, bakizuen mila kontu daudela, ezta? Beraiek, guain sartu dute eduki digitalen sorkuntza, eta esaten dute, bueno, jakin beharko genuke, eduki digitala garatzen, integratzen, saren daudenak hartzen, berregiten, aldatzen, egile eskubideak kontuan izaten, eta programatzen, igual gehitxo, eh? Programatzen, igual gaitxo. Ez, esaten dute ez, eh? Baina, egie da, programazioa oso importantea dela, eh? Kontuatuko zate, gaur egun, asko eskaintzen ari dela, umei begira, ba, jakin dezaten txikitatik. Ze, oso importantea da, jakitea zer dagoen, web horri baten atzen, ba, jakiteko nundik nora jo dezakegun, eh? Hori oso garrantzitsua da. Baina, bueno, horiek denak. Edukien sorkuntzan mila kontu eukiditzakegu aurrera iteko. Egin dezakegu PowerPoint bat, egin dezakegu taulak, irudia, grafikoak, diapositiba aurkezpen arruntak. Hortik enasi, edo bukatu olako bideotutorialak egiten, RSRS daude tresnak web 2.0 erramintak sarean edo zer gauza iteko. Nahi balin badeu, infografia bat egiteko, datuak ikaslei txapa guztie sartu beharren modu bizualean emateko, bideo bat gauza berarako, guk egin dezakegu edo YouTube-en topau dezakegu beste norbaitek gu baino beto egindakoa, egin ditzakegu olako kronologiak, denbora lerroak, egin ditzakegu jokoak ikasteko, multiple choice motatakoak, hau da euskal jakintza horria, euskera ikaslekin euskerako baliabideak egin ditugu azken, bueno, ja guain azken urtetan, azken bi urtetan geldik dago, baina hor daude egindako baliabide guztiak, ega ikasteko, ez dakizer, bakizer, orduan, ikasleak ere sortzen jar ditzakegu. Eta gero, edukien sorkuntzaren inguruan ere, adibidez Google Classroom ez dakite zautzen dezuen, Google-ek dauke olako espazio bat, ba, zuk jartzen dituzu tareak, eta esatu dituzu, inbar dezue mikroipuin bat, edo inbar dezue ez dakizer, eta Google Drive, Google Docs batekin, ez hautzen dezue Google Docs, ez da? Ea gehienak. Ba, orduan, gertatzen zaizue bialtzen dituzuenen lan bat Google Docsekin gero, hogeita margon bidapen jasotzen dituzuela, eta gero dena jarri behar dituzuela txukunduta karpetan eta rollo badala. Ba, guain Google-ek indu Google Classroom delakoa, eta horrekin ditzakezu, zuzenen sortzen dizu karpeta, denak antolatzen dizkizu, eta gaina ematen dizu aukera, aldamenen nota jartzeko eta beraiei bialtzeko lan batena. Osak, ez bani badezue probatu, probatu ze, honek lana aurrezten du pila bat. Baita ematen du aukera, klase aurrez aurreko klasetan, galdera bat iteko, tanatzen daunak eta inoiz ez duenak erantzuten, ba, erantzuteko, eta horrelako gauza oso simpletarako, eh? Eta ja hortiken abiatuta, online ikastaro bat diseinatu dezakegu, bideoekin, bestelako kontuekin, eh? Ezemuz lizentziak eta hori kontuan eukitzen dituzue, PowerPoint bat egiteko garaian? Adibidez, sartzen mali bat zuen musika bat, kontuan eukitzen dezue egile eskubideak dituen, edori, eta are garrantzitsuagoa edo maila berean. Ikaslei, inoiz eskatu diezue PowerPoint bat egitea edo aurkezpen bat egitea? Denak, ez? Edo bideo bat, edo zerbait. Horko irudiak erabiltzen dituztenak, esaten diezue egile eskubideak inbar dituztela, fijatu libreak diren edo ez?
oso importantea da. Ze bestela, aigia erakusten nahi gabe, ba, hartu eta dena har litekeela, lapurtzen, aigia directamente, erakusten. Orduan, ba, bueno, egile eskubideak oso gainetik jarrita, Creative Commons licentziak daude orain, eta Creative Commons licentzia horiek ematen digute aukera, ba, baimen horiekin banatzen diren edukiak, ba, guk erabiltzeko, beti ere, autorea aipatzen balin badugu, edo licentzia bera jartzen balin badiogu gure lanari, edo ez badugu ikutzen, beste batzuetan ematen du ikutzeko, mozteko, edo zer gauza berregiteko aukera, orduan daude, hainbat licentzia, denok ezagutu beharrekoak. Hemen txauzkezu, eh? Egile eskubideak eta licentziak. Hau hezkuntzarako hau jakin beharko genuke guk, eta ikaslei erakutsi beharko genieke. Eta gero, ba hori, Google-a joaten baldin bazate, imaginez, eskuinen daukezue más opciones, o more options, o aukera gehiago, segun zer daukezue nola konfiguratuta daukezuen, eta aukera horietan dauzkezue filtrar por licencia de uso. Intzazue, hor eskuin beran, azaltzen zaizue filtrar, y filtrar por licencia de uso. Orduan, ez zer jakin gabe, licentzia horien inguruan, ba, badaukezu ikia, Creative Commons Attribution eta horiek oitatik hartzea, orduan badakizue libreak izango direla, eta hain behar dezuena beti da, ipatu zein dan autorea, egon nundik hartu dezuen, eta bat. Bueno, bestela badaude guneak, ba, hori egiteko. Bale, orduan, bigarrena, esan neho, informazioa, hoi dena jakin beharko genuke, bigarrena edukien sorkuntza mundu bada, nahi deun guztiraino, indezakegu garatu gure kompetentzia hori, eta beste alde batetik, komunikazioa eta kolaborazioa. Komunikazioa eta kolaborazioa, suposatzen da, jakin beharko genukena, da teknologia digitalaren bitartez, elkarrekin aritzea, teknologia digitalen bidez ba, partekatzea, sarean eta bar, online hiritargoan parte hartzea teknologia digitalak erabiliz, teknologia digitalen bidez kolaboratzea, netiketa eta identitate digitalak kudeatzea. Orduan, ez hau netien zaizuen etiketa terminoa? Ez, normalen ez da izaten, oain ikusiko dugu. Teknologia digitalen bitartez elkarri eragitea, bideokonferentziak, gaixo dagoen, ikasle, Skype, gutxi gora bera, gero eta gehiago mugikorraren bidez, olako hiek erabiltzea, baina lanean elkarrekin egoteko, partekatzeko, Google Drive modu kolaboratiboan lan egiteko, eta barrez, hor txauzkezue, adibidez, testu bat egin ikaslek, guk komentarioak edo iruzkinak idatzi, zuzenketak egin, besteak esan ados dagoen edo ez, hori da online edo modu teknologia digitalen bidez kolaboratzea. Eta netiketa da, beste termino bat interesgarri dana, da etiketa, net etiketa, etiketa en la red. Hau da, buenos modales, edo ondo portatzea, edo ondo jardutea, sarean. Eta orduan badaude horrelako kontu batzuk, adibidez. Zuek idazten bali badezue WhatsAppen dena maiuskulaz, badakizuek karrasika izatela. Horrean jo, ba hori netiketa arau bada, adibidez. Ba, eta netiketa arauak dira, ba bueno, korreo batean nola idatzi, korreo bat, adibidez, ba txapa sartu beharren, ba euki kontuan, ba bestearen denbora urrezkoa dela eta preziatu dela, eta orduan alik eta motzena, edo beste gai bati erreferentzia egin behar badiogu alik eta errazen ustea beste pertsonari denbora galez dezan, orduan foro batean sartzen zarenean ba nola agurtu edo ez, edo nola jardun foro batean, eta horrelakoak, netik eta arauak izango dira, emotikoenoen erabilera, hoi dena. Eta identitate digitalaren garrantzia ere, bueno, aipatzen da, Europako markoan, eta identitate digitala ez bakarrik, bueno, nik hemen ikusten dut adin guztietako jendea, eta zuetako askok hasiko zeate toki baten, eta bukoko zu beste nun baiten, edo behintzat, garapen profesional bat egin nahiko bazenute, garrantzitsua izango litzateke identitate digitala ondo kudeatzea. Badakizue gaur egun, lanak bilatzeko eta hori lehenengo gauza, bueno, kurrikuluma suposa egiten da, dauzkezun tituluak eta bar, eta gero egiten da bigarren gauza,
o lehenengoa da zure presentzia digitala begiratzea. Eta ez da, segunda zelan entzako, hain importantea da, bueno, ez da importantea ez eukitzea, ze asko kesaten dute, nik ez dauke ze ondo, baino hori ere kontra jarlikeke, ze gaur egun hogeita bat garrendeko gazte batek, ez baldin badauke presentzia digital bat, ondo zaindua, ondo kudeatuta, ba baita horrek ere bere horretan badauke esan nahi, eta hori jende asko, edo enpresa asko ez dute nahi, ez daukeana, nahi dute jendea kompetentzia dana digitalki, identitate digital bat garatuta duena, eta barre, identitate digitala izango litzateke, sarean guri buruz dagoena, edo guk nahi deguna egotea, gehi beste guri buruz reputazioa, eta barre. Bueno, hoy oso gainetik pasauta, Eukiko genuke asko hitz egiteko. Klik ez, klik. Klik a klik.